Herri epaimaia osatuko duten 11 herritarrak aukeratzen igaro dute goiza Gasteizko auzitegian. Arratzaldean hartuko diote deklarazioa Francisco Javier Maestre akusatuari. Joan zen urteko maiatzaren 23an, ustez bikotekidea labankada ziltzuen 59 urteko gizonari. Iaz gertatu zen Laudion, Francisco Javier eta Amagoia Elezkano 26 urteko emakumea, duela gutxidanik ziren etxe bizitza honetan bizitzen. Maiatzaren 23an, Francisco Javierrek bere arrebari deitu zion goizean goiz. Bikotekidea hil zuela esan zion. Arreba etxera hurbildu zenean zerraldo topatu zuen Amagoia eta ertzaintzari eman zion abisua. 40 labankada baino gehiago zituen Orozkoko neskak. Orduan zabaldu zenez, sukaldeko aizto batekin eginak. Defentsak homizidioa dela defendatuko du, gizonak burua galdu zuela, Amagoiak utzi egingo zuela esan zionean. Orozkoko udalak eta Bizkaiko Aldundiak herria akusazio moduan eta familiaren akusazio partikularrak bat egiten dute fiskalaren eskaerarekin. Fiskaltzak 25 urteko gartzela zigorra eskatzen du akusatuarentzat eta baita indemnizazioa biktimaren semea eta gurasoentzat. Epaiketa aste osoan zehar jarraituko du hemen Gasteizko epaitegietan.